itxi horretik, 89an nola sartuta, eta netzat ilusio handi bat, ez? Kazetaritza ikasten nahi nintzala, Garbi Xamar izan beti idatzizkoaren lan egin nahi dula, eta referente nagusi eta baiaia bakarra esango duke, egunkaria, no? Baporbain eta hartu nindutenean eta sekulako posa. Kazetaritza karrera bukatuta egunkarian antarizako. Ni ez nahi sekula aztuko egunarrak izan, Miguel Ángel Blanco entzuten egun bezatzen. Zuta jasiera da. Erkadun gixaretu izan. Erreakzioa egiten ikasi nuen oso ondo. Eta gero hortik aurrerakoa ni akoratzen izan egunkara itxi arte 6 bat urte da jiko nintzatik garen egunkara. Eta izan zan zorik ikasketa prozesu teknikale bat. Sekulako famili giroa zen, egia zan veterano moroska bat zen, duen den gaztetxoak sartutakoak eta ikasi prozesua gara izan zen. Eta itxigare gintzen eten beharrean ustetuan guztian. Urratxoan egin gara izan gendula, momentuan edo derrepentean edo araberrez heldu beharra izan gendulako eta pertsona ezlak gara gazetan gintzen. Eta ondoren posu utxune handi bat eta beren ikutzen zen bezala lantalde baten sendotzea eta kontu negatiboke ugari, baina lantalde baten osatzea eta sendotzea eta berri gaurrela egiteko modu bat topatu gara ez da. Hala behar ez ikasi berra ez da. Ni aldi hartan egon txingola behar egiten. Nudan hasi nintzen, gaina zuzinen ere arduradumetako bat, bi arduradun genitun da bitakoa alborka zen. Eta, gero, sail ezberdinetan ibili ginen, politika ere tokatu zitzaiten, eta ni ere hasi berritan nola makrooperazio polizialoitako bat tokatu zen, eta... Esta es una operación en defensa y en protección de los derechos y de las libertades de los vascos, de su cultura, de su pensamiento y de la expresión de su lengua en libertad. Albisteak oso galunean egintzen ustetik errati bidez edo jakin izan nula, eta bere lankide bat ere ditu zian, eta hasiera batean, bezezula sinisten ez da zenbateainoko izango dan hori, esaten zu, ez da git harrigarria ere bat. Izan zen honean itrenez etortzen ezin normalean lanera, trenetik jaitsi eta ja hau dena parke aurrek aldea dudena zion, guardia zibilez josita, patrolez josita, jendeaiak biltzen hasita eta orduan konturatzen hasten zea pixkanaka, egia esaten egin hori, ikera egin hori eta ametxe gaizto bat iritzen zen baina. Sentsazioa nirea izan zen amorrua. Zeriko nik bastante denbora eukin nuen pixka bat bueltak mateko, zeriko nik Donostin izin nintzen, nik jaso nuen kilotegi akunditzen, nintzen askotan jutan hon nuen, baina eguna izan bai. Eta kan telefono posita behia, bazua bezalizar, eta hain itxin nintzen, aposila. Eta nik daukan irudia da, pankartari eduta, patrola velozia batean irtetzen, eta garrasika, ez da gizte izaten genuen ere, baina morro bat, impotentzi bat, jakitea gertatzen nahi zala, baina ez jakitea batetik zertan benetan gertatzen nahi zala, eta zein behar den duen ez gertatzen. Nik uste izan zala oso gogorra danetzako. Zen bintzat adibidez, egitzen nintzen zazpiretan zortzitako tren hartzeko, eta etxetik ataina minutu batzu lehenago, amak esan zian, esaten nahi dira, egunkaria guardezia ipia dela, etxetik dituzkela batzu, eta ditu nintzen, xok modun edo, ez dakizula zer esan, zer egin, ez nu sinisten. Tren hartu eta betikuten ginen kuadria, danak isilik ikukatzen, zinen nu sinisten. Eta inguruko konbertsazioak etxutazen ditun, danak gai berdinaren inguruan, ingregitan, honea itxi eta ikusteko benetan zer pasatzen ez da. Honea itxi ginenen, langi gehienak bertan dutez, bezegiak, eta benetan ikuste denak xo modun edo amorruki, naserrea, ekezka, isik eta... Eski esaten zen juztai gauzak esaten zen, ez da posible. Hori da, horrengo gunean entzaten zian gezurrak. Ikusi arte baina, ezin sinistuaren sentsazio hori ez, burbuila baten bezala, nik itzak horatzen dela bat galduta edo, telefono zotzen izaten egin eta, baina hau, posilotea, una etorri eta berde zantzitako Ramboi ikusi arte, ze arraiote dago ez. Eta reakzionatzeko ere nik nintzak posta, amorru bat eratzeko ere, desente, itzean, ez da gitula burbuila, bezala, eta orain zer egin, norean, nola lagundu. Sentsazio oso arraroa. Eta gero eskerrak,
izan zala jende bat gero aurrek oso garaiz gertatu zanari buruz hasi zan hausnarketa egiten, lehenengo helburua zintzan, urrengo gunean pereik batean, seguramente gune etorrekin eneako beste makinari hori baita martxan jarrita zen, eta eskerrak bilera hartan jasatzen duten media. Taldetan montatu behar dago, talde bat arduratu behar da ontaz, beste taldea komunikabietaz, bestea honen berri izakik nuen ematen. Eta, bueno, ni talde ontara, orduan ja montuen ja astentzia esaten gona bada, aurrera dijoa. Ikusita hori ikusita nola sepitzen zean, proiektu bateko partaide. Langile hori bat ezatetik, azketen hemen proiektu batek daude eta danak babesa gaina, jende asko babesa erakutsi zula eta horrek ere lagunen zirula egunero ateatzen eta berriak. Eta burbuja horren barruan gorka komentatzen zuna, gero zen burbujan barruan segitzen zenun, manifestazioan nik uste eta baseritu gendula, baina gero pixka bat konturatzen zinela, hemen lanean noa, ez da izen bat urte, badakit beste aldean beti norbait egon dala, irakurre gaitula edo jarraitu gaitula, egun hortar arte nik uste dezinela benetan jabetzen ze proiektu importante baten barruan geunden, ze babesak nendukan, ze estrategikoa inabiltzen da nintzori kultzan proiektua, eta orduan konturatu ginen horretaz ere. Eta lehen esaten unean heldu ginela arabearrez, heldutasun horren barruan hori ere dago. Jakitea urrengo proiektua berri ertintzanen, esaten uste bila zen agenda daukagun atzeten. Zen gauzak egin Guk adibidez egunean arkidezetako deia jasotzen. Argietzen ninduena da, euskaraz zekin jendeak arkidetzak egiteko ditzizula. Eta oso arkidetzak. Karagarri zen. Guztin deia jasotzen arkidetzak egiteko. Nire telefono zintzilikatu egunerako zortzi hor duzogun uste da benetan, atzetik zer jende multzoa daukagun, onkaria bostatzen. Eta jendean erreakzioa izugarria ez. Ez da gitorri ikusi izan, egunkaria proiektuaren atzetik antzuten guztia eta masa sozial guzti hori ez nola mobilizatu, nola unkitu zuen. Ez da gitorri garen azten du pixkat ez, zer horreko erabaki eta gintza traumatikoa izan zen ez. Ustezan, tamaina. Kezka, nahi kezka. Entzute zen gezuren gatik, eta gero zubalak izu zer dago, baina gero audientzia nazionalean zerraterako den, deskonfiantza egin ganete, bagizu ez dala duten ezer ez dala egia eta ez dala ala, baina itxin dute, itxita dago, eta komunitatea egon dira, eta tortura jasan dituzte, niri kezka. Lehen hori batu duzu, adibidez, ze imagen ditu egun, eta, bueno, lantaldearenak eta asko dezelo, baita parrandak eta bestelakoak ere, baina niri, ez dakit oso bakun gordeta daukadana da, Madrilen izatea aurkitu zitzaidan bai, laguntalde batekin, eta Martxelo espetxetik, Soto del Real espetxetik atera zeneko momentura ez da, dardar baten nola kontatu zuen bizi izan dakoa, eta una oso, nik alako ikizten seguna bizi izan ez. Barrun zer horreko ikara eta amor hori zenditu nituen, eta klaro, ondorenean ere beti nahi gabe horrekin lotzen dut ez. Itzala, zu aurrera gain nahian zabiltza, baina beti dauzkatzu dago referenteak oain epaiketa, oain tortura salaketa, oain ez dakizet. Eta horrek ez dizu, aldu berean, ez dakite esan aurrera ikeko indar ematen dizun, akordatzen zeharako, hau ez dago finikitatuta eta bezer gauza berta ikiko, nire aldi berean da, ez dizu zango laster bat, itzala handi bat, esan ez Azte honetan, lehenko astean hasi ginen erdizerdikoak egiten, eta, bueno, eharkiekea, bakoitza bere zera gaia jorratzen, babesa, herri batzordeak, ez da eta azkeneko entrega erdizerdi horrena da auzi ekonomikoa dena, alegia. Eta editorek proposatu zigutenean gai zerrena dago jarrita, esker antxeo katorria jartzen du auzi ekonomikoa, punto. Berriro gerta daiteke, galde ikur batekin. Eta, nola ingo dugu erdizerdiko hori? Berriro gerta daiteke? Bai, handi batekin. Bai, handi batekin. Hori da? Hamar urteko errepasoa egin, eta bukatzea erdizerdikoa galdera horri erantzunez bai handi batekin, da, sekulako kolpea da, berriro gerta daiteke. Nun dago, garai hartan asko hitz egin genuen.
jarri behar da hormak, babes neurriak, ez dakit hau berriro ez gertatzeko, ez dakit zer, bai. Jarriko ditugu, baina 10 urte eta gero, azkeneko erdizerdikoaren galdera, da berriro gerta daiteke eta entzuna bai da, seguramente. Haizu, ambiziosoa eta handia izan da hasieratik. Bere bidea egin dut eta egiten ari da, nik ikusten dutena da, garai berezia bizitu da oso. Bestela, jakinak gizartzen baino, gure sektore honetan eta kasu honetan pixkat kazetaritzen beroperatuz da, ez bintzat. Baina uste dut erronka handi bat egula. Garai berri hauei nola heldu eta nola asmatu, ez da? Bai, esposizioa hartu gara bakago eta gauza duki, multimedia dala, bestea dala, egia da garai gogorra diala, bai, guain diru laguntza gure sektorearen estrategiko kartasunaren kolokan jartzen dizkigute horien kontra. Nik uste gogoz badaudela eta indarrez ere bai. Badagoela arrobia, badagoela kalidadea eta badagoela plazak.